Bueno, orain futbol zelaian ikusten azue, baina arenek ia ez du zapalduko futbol zelaia, denboraldi honetan. Ospitalean egongo da, eta orduan azalduko dizuet nola izan den ospitalean grabatzea eta pertsonaia nola moldatuko den ospitalean. Aldizunean iriki zure begi ederroiek eta irten koman madarikatu hortati. Borrokan segitu behar duzu bai. Bat 0 batetik, bat 0 seira, bat. Orain lehenengo estena garratuko dugu, Aitonak nola hitz egiten dion eta nola eskurritzen den Arene dela ospitalean dagona. Eta hortxe, hemen daramago guztia grabatzen ospitaleko dena, tuboa jarri, katxarro pila eta pixkat impresionatzeu, baina polita gatuko da ni uste. Guandiken temple horrekin hau begia behiratu besteik ez da bezu. Nehar baten horra itxu naiz, gure txikiki, gure arenekin. Unkigarria da momentu hori erdi ez dakigu guandiken bizik daun, hilda daun, zer da nundi joan atzenean agertzen naizen arte esanez seitu behar dula borrokan, ez da hola besteik. Eta bueno, guandiken malkoak atatzen zaizkit. Unkigarria, bai. Estena hauek ala dira. Lehenengoa izatea, logikoa da, nola bukatu zen aurrekoa ikusita, aurreko denboraldia ikusita, ez dakigu bizirik dagon, ez dagon, nik uste jendeak guztoko hartuko. Aurten oso desberdina izan da, egia daukitu dela bi denboraldi ezberdinak, baina bai bat zeukala bere ekipoa, bere estena asko antzekoa direnak igual nik interpretatzeko moduan itetenean, eta aurten izan da guztiz desberdina, orduan niretzako bai izan dela pixkat beste serie bat grabatzea bezala. Arraro ere bai, ez ikustea beste guztiak futbolan jarritze dutela eta pertsonaiak daola ezin dela ez da zutik jarri. Eta hori, Arenen partetik nik uste oso frustrantea, onartzea ere eta mundu guztiak gezurra esaten dizula konturatzea, pixkat gogorra bezala ez. Orduan, ulertu betela pertsonaia aurten, eta pixkat pena eman didala, baina hartu betela indarretik eta rekuperatzeko pentsamendutik. Egon dira egun pixkat sosoagoak eta egun mugituagoak. Sosoagoak esaten dut, ze eukitut estena pila bat, klaro, koman. Eta onbar nintzala lo, eta gontzan egun bat, egun oso bat okatuzte dela, ja, lo egon bar nintzala, baina justo nire urte betetza izan zen, eta ja azkenekoan benetan lo hartzen nun, ezin nun, eta karo, lo hartzen bazu eta derrepente soinu egitezu, orduan martzea oso adi, bastante zaila iruditu zait, ze igual esaten zuten, bueno, lo zaude ez, baina egon martzea adi, muitu gabe zerrez, edo igual esaten ziaten, lo zaude eta izea hau jartzen, ezin ezu. Orduan, alde hortatik pixka komplikatua, eta hankak ez mugitzea, ustea hola hilda, eta gero besteak pixka divertigarria zianak zian bisitak niretzat. Ze, beste denbora bakarrik egon da gero derrepente etortze zian Aitona, Lili, Jon, Neskak, Santanak, eta momentu batzutan koman egonean behaien eszenak graziosak zian eta aguantatu behar nun parra, eta hor batzutan pasa ditzen zait parrez hasita barkatu, koman jartzen ez berriz da listo. Así que, hola xe.